ipuin klasiko bat da, Hansel eta Gretel txokolatezko etxean, ipuin ezaguna, baina, bueno, pixka bat moldaketa egin dugu eta musikal moduan aurkezten dugu. Ipuin klasikoa oinarri hartuta, gaur eguneko zenbait eduki hartu dizkiogu, historia divertigarri bat egiteko asmotan, abentura bat aldi berean, komedia, musikala eta pizkat beldurra, nahazten dituen historioa. Etxean asko gara, jateko iruago. Dirurik ez daga, erosterik ez dago, jatekorik ez dago, dirurik ez dago. Tiroa nahi zorrea, eta ez daukat gehiago. Horrea bazara, ikana gonguarro, ez gaiteri negarra, egituran gehiago. Ganor dutzeak, egiten ditako. Guraso bat, atxe bat, seme-alaba biaz, Hansel eta Greteleaz, denok esautzen dauzenak. Eta, itxurian ez, larri da biz, diro kontuz eta honi krisializaiagako eta jateko diro gitxitxurian ez. Eta, erek merkatari bat harti, merkatarixak, beran generu saltzen dutzen, hau gixetarteko, eta bar. Da honek proposatzen dutza, seme-alabak, jateko premiak itxego edo gitxeko edo seme-alabak, hor basun galtzeko. Hor, txartu ulertu eta Gretelek entzuten dugu merkatasak atxai esan dako, atxak ez dauko lako intentzio itxarrik. Eta, atxak bisaltutzu seme-alabak uran bile, seme-alabak entzuten dabe uran bile bisaltutzu zela galtzeko. Galtzen diz, hor bidezi dortxu bat hartzen dabelako, galtzen diz, sorginean etxe bilatzen dabe, Hansel oso jatune eta gozo salidan ez, enpatxaten da jatekua, sorginean etxe preso gehatzen da, eta hortik aurreko ikusien behar. Nik uste dut, aurrei zuzendutako antzerkiak egiten dienean, edo familiari zuzendutako antzerkiak egiterak orduan batetik, hartze badugu erronka potola nolabaiteko responsabilidadea edo ez zer eta nola kontatzen dugun. Batetik, ezitzea ere, nahi dugulako, kontatzen dugun historia batekin, aldi berean ere umeek ondo pasatzea, eta kasu honetan kontatzen duguna oso argi euki ez da. Nebarreben arteko elkartasuna, eta baita elkartasuna beste esparru zabalagoetara irekita ez da. Baditu eduki oso potenteak, oso gaur egunekoak, nolabait ere etxea defendatzea hitz egiten da, gosea pasatzen dute obra honetako pertsonai iaia, denek esango nuke, batetik gosea pasatzen dute Hansel eta Gretelek, horregaitik uste dute aitak basoan abandonatu behar dituela, baina bidean aurkitzen dituzten guztiak ere gosea pasatzen dute, hartz batek, ipurtargiak ere nola, galtzekotan daude, inurriak, lurrean dauden inurriak, eta sorgina, sorgin beldurgarri horrek ere gosea dauka, orduan horregaitik jana ditu umeak, bere gosea azetzeko. Ipurtargia, zuk ikusteko bezaina ondia. Baina matxok esaten zuen ipurtargiak txikitxoak zirela. Asko ginenean, txikitxoak ginen, baina atzo gure espeziea galdu egin zen. Galdu? Gu ere basoan galduta gaude. Bai, azken baten da, momento komikuk, momento alaxak, momento tentzuoak edo bilurre pasateko momento batzuk bai, eta hau da nahu azken baten genero musikal baten lan dute, antzerki musikal bata, antzerki familiar musikal bata, non kanta, dantzan, eta danetik etxen dagoena, eta azken baten, bai umik guztua egoten diz, natxe momento horrek tentzuk edo pixka bilurreko momentu pasaten badizu, baina gurasuk egoten diz oso posiko, oso ondo pasaten dabe umik eta gurasuk edo horrekin umik indatu zen pertsona nauzusiak bentzat. Ipuin klasikoak antzerkira moldatzeak, batetik daukan abantai potoloa da,
literatura klasikoaz ari garela, ezta? Ahozko literatura kasu askotan. Orduan, ikuslegoak, ipuin horiek guztiak ezagutzen ditu. Eta gero ere gurera ekartze ditugu, euskaraz moldatuta, eta badute ez, gure herriaren ukitutxo batzuk, ez da, zeratik ez. Eta gero ere hizkuntzarekin jolasteko aukera asko ematen digu, ez? Bai kantuekin, bai hitz jolasekin, saiatu izaten gara ere, bueno, ez dakit nik, esamolde batzuk edo hitz batzuekin jolastea umeek ere barneratzeko, eta gero ere nik uste gure normalizazioan edo, gure hizkuntza normalizazioan ere ezinbestekoa dugula, ez? Literatura unibertsaletik gurera ekartzea eta gureak egitea ere ipuin horiek. Bai, justo hor da, azken batean esaten dugun, ez da, antzerki familiarra da, eta humik guztua gonbir badiz be, gurasuk edo horrek pertsonan nausepe, guztua edo eurape, bueno, zer erakargarritxasun batzuk okutseko beti okutzen dau, horrek ikutu testuk berak, berak sartzen zen egik, horreko testun ikutu ironikuk, edo ikutu edo punto batzuk, jente nauzuziak ulertuko leukesenak, eta humik baztea benak igual ez dizena jabetuko horrekin gauzakin, zeu esasunak katu hai merkaldeitzi, zorginean katu hai merkaldeitzi, etorri honak kontu txuketxea katu hai zenak eta horra gauzak, egizizan. Kontuak egitera. Zinantzez lan, montatzerak orduan, nik egia zen hasiera baten ez dut ezberdintzen, helduentzat ari zaren, aurrentzat ari zaren, ala ez bai, zegoen eta idatzi, baina gero lana berdina da, ez? Hor sormen prozesu badago, sormen artistiko badago, eta zentzu horretan ez, baina gero erakusterak orduan, umeak oso zintzoak dira, ez? Eta hori badakigu, orduan gogokoa ez badute berehala somatze duzu. Eta kontrakoa ere, ez? Gustokoa badute berehala somatze duzu. Eta antzezlan honekin oso pozik daude, bai umeak eta baita ekin datozen helduak ere, ia ordu bete sortze daude, ez? Besaulkiari itxatxita zer gertatuko den ikusteko. Bitxia da, antzokia bete eta dugulako aurrentzako lanak egite ditugunean, euskaraz, eta helduentzako egiten ditugunean ordea ez daukagu harrera berdina. Nik espero dutena dela, orain egiten garen lan guzti hau, etorkizunera begira ere egitea, ez? Etorkizuneko ikusleak ere egitea, antzerkiarekiko afizioa ere egitea, kulturarekiko, eta ia denborarekin batera, antzokira jende gehiago erakartza bertzen dugun heziketa kontua da azkenean, ez? Orduan, herri batek bere sormenaren, bere kulturaren beharra ikusten duenean, orduan aurrera egingo dugu, ez? Azkenean, kultura eta antzerkia kasu honetan inbertsio bada, ez? Eta nik uste herri batek horrela ulertu behar duela. Galder Perez, eskerrik asko. Ez da gauza asko.